Argiaren podcastak. Zemakin, hoi zertako? Piskariko guaizigola o? Ni ikuste polen pixka bat aurkituko nizukela hemen, Oso luze ez ezke baino garbik de. Egon harria, lurrari entzuten dion saioa. Podcast hau libre eta doan zabal dezakegu, Argiaren komunitatea osatzen duten milaka lagunek proiektua diruz babesten dutelako. Zuk ere kazetaritza independentea bultzatu nahi baduzu, egin zaitez Argiako kide. Egun ondenoi, hau egon harria saioa, gu elita matxingea, bakizuenez, astero hementxe gaude, eta gaurko aste hontako Garbine Larrea gomidatu dugu. Gaur ez dugu izango inungo datu irakurketaik, baina Garbine ongi etorri magoio. Hori da, ongi etorri Garbine. Eskerrik asko. Eta esan bezala, Leire eta Estitxuk bikain betetzen dituzte datu funtzioak, baina gaurkoan, jai eman diegu, zurekin hasi nahi dugulako zuzenean, eta eskatu dizugu bi objektu batek hartzeko eskatu genizun, eta bate faltan bi. Bai, niretzat zaila izan da aukeratzea. Urte askoan erabili izan dut objektu hau, eta beste hau ere bai. Eta niretzat bien arteko uztarketa bada nire ogibidea, eta usteet ondo adierazten dutela bien batuketa honek, ez? Niretzat sendabelarra biltzeko ezinbestekoa dira guraizeak, beti esatea pretxiku bila labanakin juteko, sendabelarrak biltzean ikastaroetan erakusteiet guraizeak eramateko. Berdin dio, sukaldekoak, nahi hauek sendoak dira, eta gustatzen zaizkit, intxusa adarrak moztu behar deanian, kimaketa bat inber bada, kimatzeko guraizeak. Zer dira, lorezeintzako guraizeak? Lorezeintzako dira, bai, japoniarrak dira, gustatzen zait. Beste betiko naranja gogorroiek izan dira, ez, mahatxeetako eta erabiltzen dira, hori fruitarbolentzat, kontuatzen nintzen asko ibilita eskua nekatu iten dela, ez? Eta hauek, gozoak dira eta eskura ondo egokitzen dira. Orduan, pozik nago hauekin. Eta, beste objektu hau ez da hain ezaguna, hau lupa bat da, irideologian erabiltzen dugun lupa bat, honek begia bider ehuna handitzen du. Eta, nik honekin beti esan nahi izaten dut, sendabelarrean inguruko jakintza eguneratu behar dela. Eta eguneratzea da pertsonei tratamenduak ipintzea eta horren jarraipena egitea. Ez? Orduan, hau irisa baloratzeko tresna bat da, eta konsultan erabili izan dut urteetan, orain gero eta gutxiago. Baina, nire honek sorpresa handiak eman dizkit, sendabelarrean inguruan gauza asko irakurri ditzakegu, baina gero nola lan egiten duen ikusi egin behar da, ez? Eta batzutan ikusi dugu ez dela inona, bestetan espero ez ditugun emaitzak izan ditugu, eta datu objektiboekin lan egiteko, tresnau asko erabili dut eta erabiliko dut. Eta sendabelarra mundun sartzeko, nundi datorkizu ordea, lehenbizi zure interesa sendabelarrakiko? Nik esan hori dut, niretzat gai hau oso naturala izan dela ume-umetatik, niretzat eta nire aizpada nahiantzat ere. Ez nuna inoiz pentsatuko esan ogibide bihurtzea zeukanik. Gure etxean basarrian beti erabili izan dira sendabelarrak, eta aipatzen dut niretzat ukendu bat egitea izan dela, odolkiak egitea bezala, ez zala ezer berezia, nik ez nun hori horrela bizi. Iruditzen zitzaidan, ikusten nun hori zala gorputza zaintzeko era natural bat. Guk ez darreko minakin, bermena enplasto jartzen genuen, guretzat medikuena horreatik jutea, nola molestatuko jozu medikoa horrekin, ez? Eta gero ukendu egiten zian animalientzat, pertsonentzat, ez hola asko ere, baina oinarrizkoak. Eta gero behira jarri naiz, eta gure izeba osabak denak basarrian jaiotakoa dira, denen etxeetan ere egiten zan hori, orduan eretzat ez da gai arrotza, Bai aipatzen dut, urnietan izan da gizon bat, Jose Intxausti, Jose Allapur deitze zitzaiona, berak sendabelarrekin lan handia intzun, eta hor erakutsi intzitu nahin bat formula, ez? Eta horietako formula bat gure amonari erakutsi zion, gure aitan amona Baxili, eta berak egin iten zuen jendea ukenduaren bila etortzezan, orduan, izan da nik etxean ikusidako gauza bat, modu oso naturalean bizi izan dako zerbait. Etxean natural ikusi bai, baina aipatu zuetzen duela uste sekula ogibide bihurtuko zitzaizunik, nola gertatu da hori? Hau laburtu egiten dut, porque hemen tal asko daude. Niretzat uste biziak eraman haula ontara, ez? Bat izan zen gaixotzean nahi jendea galdetzen deanean zer ikasi nun eta nik ze asmo nitun, ez? Zertara dedikatu nahi nun.
beti ardilotxeatan esatez zuzenbidean lizentziatu naizela. Ez dakit, akaso noizbait, hau dena ilegalizatza dute abokatu izan beharko, eto horrekin bromak ite ditut. Gauza da, nik gaitzak beharra bestelakoik ez dago, gaixotu egin nintzen, eta ez nun aurkitzen, botika asko hartu beharra, ez nun aurkitzen ondo goteko moduik, eta oso gazten nintzen, eta etzizaian iruditzen horrekin konformatu behar nunik, orduan esan nintzen soluzio bila, lehenengoen baneretzat, batea jo, bestea, jakimina ere bai, gorputz bat nola gaixotzea hola, puntu ontaraino, hau nola errekuperatu liteke, eta ikusten nun aurkitzen nahi nintzela etxean amonak esandako gauzak, Eta etxean amonak esandako gauzak, baino nik hausnartu ez nitunak, Da beak ere etzekina saltzen, Askotan galdetzen nion, zeatek dia 3 belar, 5, zeatek ez dia 4, eta, behantza zan, zeba eta aba, Orduan beak etzekan baliabideik nik uste hori azaltzeko, baina egiten zuna oso ondo inaz egon. Eta iritsi nintzen puntu batea, formazioa egin da, jendeak aholkua eskatzen da, nahi horrek larritu egiten nintzen, nik nola emango jota aholkua, Osea, ez naiz profesionala, beti oso kontuz. Eta, iritsi zan momentu bat, lagun batek asko insistitzezian ikastaro bat eman behar nula, 7 belarru kendu egiteko, eta pentsatu nuen, ze astuna, Ainara de Miguel, eta eman ikastaro gura pakean utziko ziela pentsatu za aldrebes. Osea, bai ikasleak ontzan mugimendu bat, bai ikastaro geho eta gehiago emateko. Eta gero, momentu batean pentsatu nun, neukan formazio mailakin, hau ogibide izan zitekela, Eta hasi nintzen, informatzen, eta hor naturopata kolegio badago, eta guk hau aldarrikatzen dugu ogibide bat izan daitekela. Alemanian dago bezala, heilpraktiker figura daukate, izan daitekela ogibide duin bat, eta ni gaur egunean ez nagoa inbeste jendea hartatzen, baina bai divulgazio lanean dala hitzaldiak dala ikastaroak ematen. Esan dezu bai, zuzenbidean ikaskitakoa zehala, gero, kanbioi, etxeko nola eman izan du, azkenen, zuzenbide ikasi eta bain, golpeti sendabelarren mundu ogibide hartzea. Ez da erresa, esan nahi, espektatibak asko saltuagoak dira, ni brometan esaten nire amak nahi du oraindik ni abokatu izatea, eta bakizu diru asko irabazi eta txalet bat eukiz. Mateu hori bizitzan, arrakasta eukitzea, horiek dira, parametroak. Netzat beharra izan da eta harriduraz ere bizi izan deta, ez nuen inoiz nire burua hola ikusiko eta lan hontan ikusiko. Eta gero, urteetan zehar bestelako lanak ere izan ditu, Euskal Egintzan arituan naiz kontseiluan, bestelako ofizioetatik ere ikasi dut, eta nik uste inguruak natural onartu dula, batez ere, liburuen argitalpenak suposatu dunakin, da hor izan nik harridura hundiakin bizi dut oraindik ere, eta besterik gabe babesa jaso dut, eta askotan aholkuak iradokizunak, hau jarri zan, beste antzion, badago olako konplizidade bat gure artean. Bai, azkeneko urtetan batez ere, baina ibilbide pixka badara mazu, eta erreferente bihurtu zaren honetan, jende dexente ere pasako zenuen, eta sumatzen duzu badagoela bilakaerarik sendabelarren munduan, edo jendeak ze kezka dituen, zeri ematen zaion garrantzia. Bai, erreferente izate hori ez dakit, pin iteit barrun, ez dakit. Apuntatu behar. Bai, apuntatu. Bilakaera bai dudai gabe, hemen asko markatu du pandemiak, ez? Pandemian jende asko egon da lehenengo aldiz hurbildu dana sendabelarren gana. Eta badirudi hori erantzun dut, oso oportunistak izan garela liburua garai hortan aterata. Ikusten da publiko berri bat badagola, eta publiko berria da askotan perfil oso hiritarra, oso gaztea ere, eta jakimina daukate, ez baliabide dauden, datorkigun, bai klima krisiarekin, datozkigun urtietan, etorrikizuneko belaunaldiak izango dituzten erronkei erantzunak aurkitzeko, baina dituzte sendabelarretan soluzioak. Beste asko ikusten da, alako peregrinazio terapeutiko badaukate, eta ez dute aurkitzen behar duten emaitzaik, eta azkenean, pasatzen dira sendabelarren mundura, ikuste dutelako, beraiek datozen beste bideoetan ez daukatela sendabideik. Nik hauei oso garbi esateiet behin da berriz, pilula gorria hartzen badezu ni pilula berdea ez ditut emango. Askotan aldatu behar dena da bizi estiloa, aldatu behar da elikadura, hau da sendabelarren gandik ezin dugu ikaragarri espero, beste hain bagauza aldatzeko ez bagaude prest. Eta gero, badago Euskal Herrian multzo handi bat, oraindik ere hau biziduna oso modu naturalean, nik jaso nun bezala, eta lekuan hartze ditut benetako sorpresak, ez? Ez dakit, adibidea jarriko nizkitzuke, Taunen, aurrekoan Lehitzan ere bai, Oiartzunen, jendeak ze esateizun. Jendeak zer dakin egiten, zenbat jakintza dagoen ze ondare dana hau, oraindik jaso gabe dagoena, eta jende hori ere badator, ez? Jende horrek ere jakimina dauka, gauza gehiago nahi ditu, gauza berriak egiteko gogoa dauka, orduan jakintza esparru oso dinamikoa dau, eta oso bizirik dagoena. Gero egia dare bai,
azkenen jendeak tratatu izan duzu behar batetikan edo interes batetikan. Hor diferentzia ikustezu edo jendea kontsulta joan izan duzaizuna, nondikan? Bueno, beharrak desesperazioa du, behakin, askotan, eta hor presa dago, eta azkar nahi dia gauzak, eta interesa, jakimina badago jendea botanika munditu ikurbildu dana, ez? Hau da, landaren taksonomiaz dena daki, baina gero ez daki nola prestatzen den infusio bat. Orduan, netzat ezberdinak dira esparruak. Batzutan biak batuta ere badaude, ez? Gero badago jende asko, konturatzen ari dena, eta nik ikusten dut, divulgazio lana egiteko gero eta gogo gehiago dago, behar gehiago dago, nik hor asko aldarrikatzet formakuntza bat behar degula, jakintzau batu behar dela, alba dugu sistematizatu behar dela, eta batez ere segurtasunez transmititu behar dela. Hau da, ez da posible, bi asteburuko ikastaro batin, da neu astea ikastaroak ematen, ez? Niretzat seriotasun bat behar da, eta gaia oraindik ere asko dago jasotzeko, asko dago biltzeko, eta badaude belaunaldi batzuk joaten nahi zaizkigunak, eta niretzat hoiei entzunin behar diegu, eta oraindik bildu beharra daukagu. Orduan, beharra interesa galdera erantzunez, ez dakit, batzuk erabate datozen, beharra hundiak indatozen nahi antzeman itezai, eta sendabelarran gan dauzkate espektatibo batzuk, botika batekin behar duten tratamendua nahi dute, ez? Eta hori ikusarazi bertzaile beti ez dela posible. Batzutan bai, baina beti ez. Sartuko gara pixka bat aurrerago divulgazioan, baina batzere egin nahi dut, ze medikuntza eta aipatu duzu, eta pilula gorria eta berlea, eta bizimodu aldaketa hori ala ere, askotan iruditeri kolektiboan badago edo sendabelarrak, edo medikuntza ez direla bateragarriak, ez dakit kontrajarriak ote diren. Bueno, gu berez, nik oso garbi zaten nik intrusismo egiten dut, marko legalai begiratu ezkeo, nik galtzeko danak dauzkat. Eta hori da, niretzat aldarrikatu behar dana, eta eman bertzaiona maila legal bat, eta duin bat, ez? Nik hemen daukadan posizio da, osasuna mundu erakundea daukana, eta ez erakunde hori gehiago estimatzetelako gertatu ondoren, Baina berak esaten du, bi medikuntza ereduen artean integrazioa behar dela. Hau da, baliabidea galduko genituzkela baten alde bakarrik edo besteen alde bakarrik egingo bagenu, tani erabat adosna horrekin. Hau da, badia hainbat gaitz eta hainbat egoera inoiz ez ditugunak sendabelarrekin hobetuko. Nik jartzen duten adibidea da, nik familian bi diabetiko ditut, ama eta anaia, haiek insulina gabe jai daukate, ezingo lukete bizi. Horrez dago sendabelarrik. Baina egia da haien zirkulazio, haien begiak, zaintzeko inditzakegu gauzak sendabelarrekin. Orduan, adibide ona da integrazioarena, ez? Eta gaur egun jende askok modu kronikoan bizi behar du gaitza, botikak hartu behar ditu, horrek bere ajeak dauzka, sendabelarrak hor ondo egokitu daitezke, baino jakinin behar da, eta ondo egin behar da, ez? Orduan, niretzat oso garbi dago integrazioan bidea, praktikan jendeak ja egin iten du, ez dana ikusi nahi eta ez dana onartu nahi, erakunden aldetik hori da, ez? Praktika hori badagola. Dirutza mugitzen da hor, eta mundu mailan. Eta ereduak badaude herrialdeak, biak integratu dituztenak, ez? Bira, Tibet bezalako lurralde okupatu batean, ospital publikoetan badaude bi leihatila. Eta bi leihatilak dira, zuk medikuntza inglesa nahi dezun, edo Indian ere, medikuntza inglesa nahi dezu, hau da, Britaniarrek eramandakoa, edo bertakoa ayurveda nahi dezu, ez? Eta batzutan, bi profesionalek elkarren artean hitz egite dute. Orduan, hori ja egiten ari da gaur egun. Zu garbine, kontsulta bat daubezu, eta oain esan dizun hau, zu nola aurrea matezu, zer da zure lana kontsulta tegi baten? Jende hartatzeko edo? Nik neurea ez dut inoiz zeuki, 3 belarden datan lan egin dut, ni apopilo maizterra itzen naiz, eta bada esparru bat pixkanaka kentzen nahi naizena, divulgazio lanan mesedetan. Bueno, hor niretzat azterketa inbertzaio pertsonari, entzun inbertzaio, datu klinikoak behar dira, bere odola analiziak behar dira, aldan datu gehien behar da, eta gero ikusi behar da sendabelarrekin zer egin daiteken. Eta batzutan ez da sendabelarra, pertsonak gabezia baldin baitu, minerala, vitamina falta baldin baitu, hor ikusarazi bertzaio, edo gutxi jaten du, hogei xautzen du, nola bizi da, ez? Gero azken urteetan, esteen inguruan hausnarketa asko daude, sekulako gaia da ere, landareak sendabelarrak ere erabili ditzakegu, esteek hobetzeko, mikrobiota hobetzeko, hartzidurak daude, orduan, bada, hau ere, jakintza esparru oso dinamiko bat. Orduan, hortek abiatu da, sendabelarrekin egiten da lan, eta nik ez dena izaten jendea sarri ikusteik. Iruditzen zait, pertsonak bere osasunan autogestioa egin behar dula, hau
bere garaian higieniste ikasitako gauza bada, Eneko Landabururi, Carmelo Bizkarrari ikasitakoa, zuk egin dezakezu zuretzako adina botika, izan zaitezke zure buruan osasunan arduradun ere, ez? Hori ez da beti posible, zegait daukazun ez da posible, baina askotan bada, eta hori da ardura hartzea. Orduan nik saiatzen naiz hori berai trasladatzen boterea berak hartu behar dula eta ez nire dependentzia bat garatu. Divulgazioa aipatuta eta gaur egun internet denon eskura dagoen jakintza esparrua izan da edo liburutegia izan da, ze garrantzi ematen diozu aurrez aurreko divulgazio lan horri eta tailerrak eta egiten ibiltzen zaren horri ze garrantzi ematen diozu? Bueno, handia, eta eginean poderioz jabetzen ez geho eta handiagoa. Google, gaur egun Dr. Google da, eta Dr. Googleek ez zizu esango askotan, portzentaia handi batean, landarean albo ondori horik, eragin kaltegarria dukanik ere, nik ez aurrean liluran kontra hitz egin nun, liluraik ez da eukiber landareekin, landareek badituzte albo ondorioak ere, horiek ezagutu inberdia. Orduan, transmisio egoki bat egitea, landarean segurtasuna lehen estea hori oso garrantzitsua da, eta hor galdu egiten gea. Eta istripuak egunero daude, kalteak egunero daude, hoien berri larrialditako mediku batek daki, eta hau ez da jendeak esaten du gauz bat. Hau da, alfombrazpiko zakar hoietako bat, ez nik landare horri errespetua diot. Barkatu, ez diozu errespetuik. Beldurra diozu, behin berdetan hartu zenulako, hogeiegi, hartzen zenun botika horrekin etzalako bateragarria, ez? Ordan, praxik seguru bat ezarri beharra dago. Hori agien, barkatu, izan daiteke medikuntza konbentzionalera bultzatzeko arrazoietako bat, alegia, horra arrisku batzuk eta ikuste hori? Interesak era guztitakoak daude. Eta monopolioa interesatze baldin bazaizu, eta zu bakarrekin nahi badezu medikuntza eredu bat dudai gabe horren kontra egingo dezu, eta informazio okerra zabaltzea ere komeniko zaizu, ez? Jendeak istripuak eduki ditzan, gero zure autoridadea ziurtatzeko ere. Maila askotako eztabaida da hau. Zenda larratan de bai, seguruna moda desberdinak izango diela. Batzutan tendentzia bat zerbait erabiltzeko. Etxinazea entzun izan du askotan, belarden datan. Zagit pixka taipatu duzu igual, zuk ze pentsatzen moda horien ingurun edo. Ze adibide jarri duzu. Etxinazeakin bereziki esfortzoen berdet ez aserratzeko. Netzat oso adibide hona da, eta asko erabilieten adibidea da hau. Jendeak etxinazea purpurea esan da ikusi egiten du etortze zaio irudi bat, gutxi gora bera badaki nolakoa dan. Baino, esan ezkeo pasmobelarra, ez daki. Noski, salbuespenak, jende asko badaki pasmobelarra nolakoa dan, da etxinazea ere badaki. Zer gertatu da etxinazeakin? Hau atzerretik ekartako sendabelar bat da, bere garaian Alfred Vogelek suizar marka bat sortuzun, gizon batek ekarrizun, Ipar Amerikatik, eta, badirudi hori gabe ez dala posible sistema immunea estimulatzea, eta negoen beti etxinazea hartu behar dela, ez? Eta etxinazea gaur egun dago, ez dakit mukizapietan ere, karamelua, gortzetako orea, zenba gauzatan ipini behar dago etxinazea. Eta derrigor hartu beharra daukazu, propoliakin batea, eta etxinazea gabe ez da posible sistema immunea hobetzea, eta pentsatzezu, bai, eta oen dela 60 urte, horren aurretik etxe honez zer, klaro, zegoela, zein da, jakintza galdu. Jakintza galdu inda, ez dakigu nola hartu berbena, nola hartu pasmobelarra, ez dakigu ezkaia, erramua, oreganoan ahastuta gauza bera lortuko dugula, orduan gertatu da desplazamendu bat, gertatu da bertakoaren ez ezagutzak, galera hori ez da izen bat, da praktika bat, eta horren inguruan dagon jakintza herri ondare bat, ondare inmaterial bat, eta da dena marketing bat. Atzerretik sustatutako landare bat, saltzea dalako helburua, eta hori urritiko intxaurrak 14, hasteko, baina hori bihurtzea gauza bat ezinbestekoa. Eta saltzen dunak ez jakitea horrek albondorioa ditula eta kontrakotasun garrantzitsua duzkala. Hortaraino, Eta horrek segitzen du etengabean gertatzen. Gertatu da pandemia honetan Artemisakin, Artemisa anuakin, badirudi sekulako pagotxa dela, eta jendeak ez dakizea albondorio ditu. Orduan, hau netzat oso adibide hona da, nola modak larrutik garesti pagatuko ditugun, bertako aberastasun hori, horren kaltean dijoalako. Garbine hor nahi baduzu liburu badago, Bai, horrekin liburu badago. Bogelek baduka liburukote bat, beak berea defendituzun, saltzen. Ez
dakit liburua dagoen, baina nei haserrealdi eta zaputzaldi batzuk ekartzeizkit honek, eztabaida fuerteak eduki izan ditut. Eta gero nik ez daukat kontra ezer landareak ekarri beharran kontra, porque gizakiak beharrak dauzka, beharra handiak dauzka, eta hoendik ere gauza gaitz asko ezin ditu behar bezala hartatu. Orduan, nik jakitu naiz erromeroaren norbaitek ekarri zula hoen dela 5 mende, eta gaur guretzat bertakoa da eta naturala da. Osea, ikusiko dugu gertatuko dan hori, ez, geldituko zaigun. Baina, jakin, eukaliptua bea ere, sekulako zen dagoela raizu, barkatu. Eukaliptuan aurretik zerekin iten zan lurrun arnasketa? Erromeroak egiten zan. Edo beste landare usaintxu batekin egiten zan, ez? Orduan hemen, ordezkapen horrek, netzat atzetik marketing berde bat badago, eta diru irabazia badaude, zure etxe aurrean debalde sortuko zaizun landarea, hori ez da sustatuko horren erabilera. Pixka daen galdera finkota gertuatzen junez, Bai. Zeatik eusti duzu batzuk zure ofizioai edo zer da egunerokotasunen mantentzizuna lan honetan segitzeko? Zaila galdera hau, Pentsaten behar, bai. Zaila oso garbi ez dakit hori. Eta batzutan sentitzet aldeko haize bat dela, hola, ontara ekarri nauna eta hemen ez dakit zerk eutxita. Beste batzutan jabetzen naiz pixka da arduratik bizi eta hau, ez? Behar bezala transmititzea, batez ere jendea etortze zaidanean, aizu bira garbina gure etxean itea, eta ekartzeit kuaderno batean esku zola 3-4 letra ezberdinekin idatzita formulak, eta zuk honekin zerbait ingo ez, hor, glup, hola, ardura sentitzet barruan, claro, honekin zerbait behar da, ez? Hau jasoin behar da. Orduan, iruditzeit parte bat dela ardura ere, utxune bat badago niretzat, egin beharreko lan bat badago, eta lan hori fin behar da. Behar da ziurta lehen sandako parametroetan, ez? Eraginkortasunari begira, segurtasunari begira, divulgazioa modu egokian egin da. Uste ardura horrek eusten naula. Gero, egia da, poza handiak emate izkitzu, ikustezu jendeak egin iteitula gauzak, liburu erabiltzeula. Orduan, ez dakit, norbean egoare ondo, maila hortan ase itezea, zua, bera, zegoza honak iteitu da, itzalitatik posik ateatzea, etxea guztua iristezea, baina, bura ustea sortzen du. Nik uste dut dela lan honekiko daukan atxikimendua, eta lan hau aldan ondoen egiteak, neuri ematean satisfazio personala, uste dut hori dela. Eta lanean haserrealdia zerkera egiten dizun oso garbi azaldu diguzu, baina laneko momentu gustokoena zein duzu? Laneko momentu gustokoena, bira, bat baino gehiago daude, baina bat netzat polita da oso Durangoko azokan, jendea etortzea izunean esatea, beira, nik hau egin nun, jarabe hau, eta bira ze ondo, ez dut estulik izan, ez da gizien bat denboran. Jendean feedbacka, itzaldietan ere bai, Gogoan daukat Elizondon Andre bat etorri zitzaidan liburua dena jazukan markatu eta urtebetean zeukan liburua, hola, impresentable. Baino, horrek esan nahi duna, eta da, zenba gauza inditun, da beak zeukan poza, ez? Beha eta inguruko izen bat balio izan dion. Orduan, ustet hori badala, hola, lorpen bat ez dago netza saririk, horrekin konparatu da. Eta beste galdera bat behitu nahi nioke, zergatik sendabelarrak 3 eta 5 eta... Hau ia esoterikoa erantzuna, ez dakit oso ondo neuk. Luze, jotzeu, beira, hau da observazio bat. Sendabelar ukenduak izatea batekoak, 3koa, 5koa, 7koak, nik bat ez hau eta 11ko egiteuna, Geo, salbuespenak danak era guztitakoa daude, badao bat 30 biltzeituna, jakin nahiko nuke zer dan hori, esatea, sendabelarrak ezkondu behar diala. Eta, bi ezkontzea baki uste, arrexa, imaginatu, 3, 5, 7, hor dago formulazioan gaia, ez? Nola elkarren artean ze sinergia egite dituzten, lehenengo batzutan ikuste dut batek iteula lana, gero epertainan beste bik iteute, hau kriston sekulako gaia da. Orduan, erantzuna ez da garbi. Batzuk, kristautasunera joz esate zuten, karo, 7 goiain geru daude, olako erantzuna dazkatzu klase guztitakoak. Neuk ez dakit oso ondo erantzuten, gai honi. Tarteka ez dakit esateare oso importantia da. Galdera guzti ez da erantzuten, esik, eskerrik asko. Oain bakizu bezala, galdera, eskatze kantu bat jartzeko, eta ez dakit ze kantu proposatu zuen. Mikel Laboan kantu bat, pixkat berezia ez dulako euskeraz kantatzen. Joseba Sarnandiana da letra, portugesez dago, nik bere garaian Erasmusa Portugalen eginun, eta nao estu izena du kantuak, motxa da. Gustatzeit poesia bereziki unkigarria da, Sarnandiana, ni unkitzen hau, konturatu nintzen Erasmusan iritsi, eta arratsalde batian nengola, nola, behaiek esplikatzen saudade hori, mazaita eta hemen etxean banego bez, eta
kantuak esaten duen garragola baten azpian, eola, ostoak erortzen aiziala eta antikuario bat aizala leguz aldatzen. Tesanon, hau zer da? Hori, kantua 1000 dela, hori 14 da, ni 2000 garrenean egon nintzen, eta eukinola deja vu arraro bat, pentsatuz kantuan barruan nengola, ez? Eta oendik ere entzutetenen sortzei zirrara hoi. Ez da osen dauelarri kantu hontan, orduan ba, nahi atxeden hartzeko laguntzeit. Sondo ba entzun egingo dugu. Jarki. Nago ez du facultad de sentir un espacio terminado por líneas o superficies. No obstante chove sobre ti na cidade. As gárgulas sorrían contra a tarde. El fadista texe con fío de algodao as súas lembranzas. Chove nas gretas, os anticuarios mudan de residencia e os pásaros abriganse nos fechamentos, agachanse fatigadas as folas amarelas e na estía chove no mollado brando da tua transparencia, teus labios e tudo aquilo que é dominio do curazao encolece no lago do tempo, encollece no lago do tempo. Nago ez du facultade de sentir. Bueno, kanta zela eta etzela Garbine agurtu gabe bidali dugu, baina hemendik eskerrak bidaliko dizkiogu gurera etortzeagatik. Eta gaurko esperientziari helduko diegu, hemen ditugu baserri loreak, Arrumarrate baserriko bi lagun etor zaizkigu, Koldo Ormaza eta Joi Albert, ongi etorri. Eskerrik asko. Aipatu guzeo, bizkat nola hasi zineten Arrumarrate baserrin edo zein dan zuen baserri loreak o proiektua? Gu Madrilen bizi ginen, eta apurbet lurrari pentsatu genuen ona etortzera bizitzera, ez? Baserri batela edo, apurbet alako susmo bat geneukan. Baina hasi ginen agrikultura regeneratiba hitzaldietara joatera, gero kurtso batzuk egin, eta lurra zaintza, guretzat lorak oso importanteak dira, baina lurra importanteagoa. Guretzat garbi gutxi eta regeneratu lurrak, eta hori zaindu, ez? Lurrak zaindu, hori da importanteena. Hortik hasi ginen, apurbet ikusten lorak zegoen hemen, Euskadin, eta zegoen, ez nuen ikusi baserrietan lore moztuak produkzioa, edo alako Inglaterran eta Estatu Batuetan adibidez movimentu handi bat dago Flowers Farm edo alako movimentu batez Baserriko loreak. Eta orduan hemen nork egiten du, ez? Loreak apurbet naturalak, ez? Edo apurbet eskutsatuak. Eta hasi ginen hor bilatzen informazioa eta, ez zegoen askorik, beti daude edo inbernaduretan edo, eta gu beste era batera asmatu genuen egitea, ez? Ekarri dituzue gainera bi sorta, batzuk lehorrak eta hauek freskoak, zer egiten dituzue, bi motatako sortak? Edo zer egiten duzue loreekin? Honek dira iesko
ieskoloreak, ez? Ieskoloreak eta guk ziketzen dugu edo lertutzen dugu, eta gero sortak saltzen dugu gehienetan abenduan edo neguan, ez? Baina gero... San Valentin inguruan agian? San Valentin, San Valentina jendeak eskatzen duguna da la rosak, ez? La rosa gorriak, eta gu momentu hartan ez daukagu la rosik, hemen ez dago la rosarik. Horren nola da posible? San Valentinen horrenbeste la rosa saltzea, garai hortan ez dago... Ez dakit Sudafrikatik edo Ekuadorretik, edo ez dakit nondik ekarriko duten, ez? Hortik ekartzen dute, baina, klaro, hori astarna, karbonoko astarna handia doka, guk ekoizten dugun lorak baino, hogei bider gehiago karbono astarna dokate. Orduan, eta zergatik hori, inbernaduretan behar den argi indarrekin, ez? Argia eman behar zaie neguan, eta gero beroa bebai, azteko, eta gero ongarriak, eta gero transportea oso luzea, ez? Igual 5.000 kilometroko edo gehiago batzutan, ez? Orduan hori astarna handia doka, karbono aldetik, ez? Bai, orain egun jende gutxik daki lore freskoaren karbono astarna eta garrantzitsua izan daiteke, batez ere importatutako loreak. Koldoz esan di, adibidez, Europako lorean berogailuak behar dute, eta garaioa oskailuarekin. Bai, hori ez du zaitu. Eta guk berogailuak ez daukagu, eta garaioa, pues, kotxez orain, eta, astoarekin hobeto izan daiteke, baina orain kotxez... Asmoa daukazue astoren bat ekartzeko, ala? Eske, astoak eta loreak igual ez diega oso harremanetan. Ikusi dugu, ikusten da bilenak ikusiko du, baina ez dituzuela lorea bakarrik ekarri, sekulako usaia dauka lore sorta honek behintzat. Aromatikoak ere baliatzen dituzue? Bai, hemen ikusilike, hemen Yerba Luisa dagoela, eta aromatikoak beti sartzen dugu, lehorretan bai. Baina... Hemen zen dagoen baten bat azalduko zen eguke edo? Bai, hemen daudenak, daukago, hau, aniz apur bat usaina doka, hau, nahi dauzu, Artemisia. Hau oso ezaguna Romero. Hau oso ezaguna, pero, honek Artemisia, apuret, kola antzeko usaina edo daukana, ez dakit. Badaude... Coca-Cola bezala. Apuret. Bai, egia baduela... Agian ez, infusio bat eginda edo balioko du Coca-Cola ordezkatzeko. Ez dakit formula sekreta. Hori garbinek erakutsi gaigu. Bai, horixe. Eta badaude salbiak, eta gero hau Damaskoan La Rosa. Badaude... Gure lore sortan gustatzen zaigu aromatikoak ipini. Eta gero gure baseriko loreak. Apurbet, etxo barruan, ze batzutan loreak ez daukate igual usainek. Orduan, barruan usaina izateko, eta etxean usainola emateko, ez? Barkatu nire ez jakintasun haino, baserriko loreak esaten dezuenen zerta erreferitzen zeateo, zein dia baserriko loreak edo? Koldo esan du,
munduko mugimendu bat dago, baserriko loreak egin ez garraioa asko, osea, garraioa hurbil erabiltzeko kimikoa gabe, saiatzen du hori filosofia hori egin. Eta jendeak barneratuta duka filosofia hori, edo ze jenderen gana hurbiltzen zarete, nola mugitzen duzue? Bueno, gure ideala da azokora joan eta lore denak han saltzea. Hori izango litzateke hobeena, ez? Hain gertu, ez? Joaten gera azpitxire, edo askoitire bai, eta hor herrian, edo herri inguruko herrietan saltzea izango litzateke hobeena, ez? Baina, bueno, joaten gera Bilbora eta Donostira, eta, bueno, telefonoz edo Instagramez edo kontaktatzen gaituzte, eta, bueno, holan egiten dugu harremanak, ez? Eskaerak, eta, bueno, eta, baina, bai, gure asmoa da, gertuen lekuetan saltzea. Bai. Eskerrik asko bikote, bai loreek azteagatiken, eta baita honia etortzeagatiken. Eta jun aurretikan galdera bat eskatuko nizuen, bakizuen bezala astero saski bat zozketatze deu, eta zuen lore sorta egitako bat, saskin sartuko deu, lore lehorrana, posiblea da. Bai. Bestela besteak ere lehortu egingo zizkigulako agian, ez? Bai, politiago, lehenko urteko guzta. Bai, zuk edo nik. Bai, galdera da, zenbat aldiz handiagoa da importatuko lorea karbono aztarna baserriko loreak baino? Bueno, aste hontako galdera ere zabalduta dago, Importazioko loreek, zenbat aldiz karbono aztarna handiagoa duten baserriko loreek baina. Saion zehar entzun dugu nik uste galderan erantzuna, ez dunak ondo entzun, errepikata ezala saio ikusiz, eta sartu ezagun saskia lore sorta. Hori da, aurreko astean ustu genuen saskia, beraz orain hasiko gara betetzen berriz ere, hementxe ditugu. Baserri loreak proiektuko lore sorta bat dugu, baita lehengo asteko esperientziako lotea ere, Perrapa baserriko txuleta eta aragixetu lotea, eta baita argia eta bizi baratzeako produktu sorta ere. Beraz, galderan erantzuna bali magizue, argiako zenbakia biali erantzuna, mezu bidez edo audio bidez. Eta zenbakia heli? Zenbakia, ia buruz ikasiko dute, baina 6-8-6-6-6-4-4-6-2. Para errepikatzeko, nik ikasteko, 6-8-8-6-6-6-4-4-6-2. Hori biali guzue erantzuna eta gogoz hartuko dugu. Eta onaino, hemen txegurtuko dugu? Bai, noski. Badakizue gaurko saio ere argia.eus eta bizi baratzea plataformetan duzuela ikusgai, eta baita gainerako podcast eta bideo podcast plataformetan, eta besterik gabe, hemen agurtuko gara. Eskerrik asko eta ongi izan. Egon harria, lurrari entzuten dion saioa.